Hemen baditugu berriz bi diodo, badirudi nahiko paraleloan daudela, baina ez da horrela izan behar. Gainera mutur pila bat ditugu, badirudi daudela zintzilikatuta, baina ez da horrela izan behar. Tensio iturri pila bat izan behar ditugu. Hemen, 5 voltioko, minus 5 voltioko tensio iturri bat daukagu. Hemen 0 voltiokoa, hau bai zintzilikatuta dagoela. Eta hemen berriz, minus 5 voltioko iturri bat. Orduan hemen, bi diodo ditugunez, probatu dezakegu biak idatzen, biak moztuta, edo eta on-off, edo off-on. Baina pixkat pentsatuta, intuizioa jarraituta probatu behar dut hemen, probatu behar ditut aukerak. Begira, hemen minus bost. Beratu behar dut goiko diodua. Eta hemen minus bost. Osa, minus bost, tensio berdina. Eta diodo batek gidatzeko behar du intensitatea hemendik sartzea edo eta tensio altuagoa izatea, intensitatea ipintzeko eta gidatzeko. Baina hemen minus bost, hemen resistentzia bat dago, baina, hau da, diodo horrek izan behar ditu bi muturren artean tensio berdina. Orduan, kasi seguro, ia ziurrenik hau moztuta egongo dela. Beraz, horrela probatu behar dut. Hau moztuta. Bi tensio hauek, konfigurazio honetan berdina direlako. Bestalde hemen 0, ahi 0. Bai, hau da 0, baina hau minus 5 bajuagoa. Altua, bajua, beraz ziurrenik intensitatea egongo dela hemendik hontza. Hau altuago delako, nahiz eta 0 izan, Orduan, suposatu behar dut, hau gidatzen, eta hau moztuta. Ados, ideiatxo honekin, eta ikusko duze horrelaxe egon behar direla. Orduan, hau D bat baldin bada, eta hau D bi, suposatu behar dut, D bat dagoela moztuta. Eta D bi, hau altuago delako, suposatu behar dut, dagoela on, ados. Orduan, ideia honekin marraztu behar dut zirkuitua berriz. Hemen, minus 5 voltioko iturri bat. Iturri baten muturra, gogoratu hemendik intensitatea egon behar da. Hau suposatu dugu moztuta, ez da? Orduan, irekita, bere eredua hauxe. Azpirotz. Hemen izan behar dut 0 voltioko, hemen lurra izan behar dut 0 voltioko muturra, baina intensitatea, ez dago zintzilikatuta. Eta hau suposatu dugu D2 on, beraz, norabide honekin, idatzen egongo zen gutxi gora, bera, hauek urbilketak direlako, urbilketa nahiko honak, desente honak, baina urbilketak egon behar da horrelaxe. 0,7 voltiko iturritxo bat bezala. Hemen VO, eta hemen resistentzia hau, azpiko minus 5 voltiko iturri honen muturreraino. 2,2 kilomio. Zirkuitu berria hause suposizio honekin. Ba ez da? Bale, hau zintzilikatuta. Diodo hau, moztuta baldin badago, ikusi beharko dugu bere VD hartuta horrelaxe, ipurdiaken muturra, VD bat, hau izan beharko da 0,7 baino bajoagoa, ikusiko dugu. Eta hau gidatzen baldin badago, esan nahi du hemendik, honek esan nahi du, ID izan behar dugula hemen. ID2. ID2, hau izango zen. ID2 izan beharko da positibo. Zer gehiago daukagu hemen? A ber, hau zintzilikatuta, hemendik intensitaterik ez. Hau ere, zintzilikatuta, hau moztuta baldin badago. Beraz, hemendik ere, ID2 izan behar dugu. ID2 plus minus, eta hemen intensitaterik ez dugu izan behar. Marraztu ditugu denak. Jarraitu ezagun orain gure betiko prozedurarekin. Hemen minus 5 voltio. Beste nodo honetan, ezagutzen dugu tensioa, hemendik etorrita ez, baina begira, hau lotuta dago iturri honekin zerora. Plus minus horrelaxe baldin badago, hemen izan behar ditugu minus 0,7 voltio. Hemen izan behar dugu, hemen baino 0,7 gutxiago. Eta nodoa izango zen hau dena. Hemen minus 5, izendatu ditugu denak, jarri ditugu intensitate guztiak, dela hau bakarrik. Eta hori egin dezakegu Kirchhoff. Ze Kirchhoff daukagu hemen? Hau bakarra, egin ezagun Kirchhoff hemen. Ia, onutza sartzen da ID2 eta irtetzen da ID2. Beraz, bueno, totakia bat. Gauza da, honi home egiten badiogu, kalkulatu behar dugula ID2. Zeren hau ezautzen dugu gaur bai, zuzenean on. ID2 berdin. Honi home eginda da, muturrunen tensioa, minus 0,7 voltio, ken beste muturrunen tensioa, ken minus 5. Minus hau da, kenketarena, eta hau da, honen balioarena. Kontuz izan gauzatxo hauekin. Zenbaki negatiboak, zenbakiak dira positiboak bezala. Zati, 2,2 kilo ohmio. Berdin, ia egin ezagun hau,
osea, bosken 0,7 lau,3. 4,3 zati 2100. Berdin, 1,95, 1,95 miliamper. Bai, ez ba? Bostken 0,7 lau,3 zati hori. 1,85 miliamper. Positibo. Hau da, idebi. Idebi positibo. Beraz, okei. Honi okei. Ados, hau okei. Kalkulatu dezagun orain, eredu honen baldintza. VD bat. Diodo baten tensioa izan behar da. Ipurdiaren muturraren tentsio hori -5, ken mutur honen tensioa -0,7. Beraz, berrin, hau da kenketarena eta hau da balio honena, kontuz gauzatxo honekin. Eta bateratzen zaigu -lau,3 voltio. 0,7 baino txikiagoa da? Ba bai. Itxui, honek dirudi 0 bat. Txikiagoa da? Efektibamente. Okei, beraz, hau ere moztuta dago. Hau betetzen da eta hau ere bai. Beraz, zirkuitu hau, ikusi duzue, pixkatxo bat pentsatuta gauzak suposatzen hasi aurretik, nahiko argi ikusi dugu eta bete dira gure baldintzak. Hau dago moztuta, hau dago gidatzen eta tensio eta intensitateen balioak hauexek izango ziren. Aurrera.